Itxaropena ikastolan jasarpenaren kontra lan egiten dugu. Horretarako 3 ardatz nagusi ditugu. Lehenengo ardatza da aurre egin jasarpenari. Aurre egin modu zuzenean irakasle talde batek egiten du eta lan egiten du jasarria eta jasarlearekin. Bigarren ardatza aurrea hartu, prebenitu. Horretarako egiten duguna da klasean landu ikasle guztiekin. Eta gure 3. ardatza da jarraipen zuzena eta estua, bai kasuena eta bai gure ikasleena. Guzti hau lantzeko Kiba proiektua erabiltzen dugu. Kiba proiektua Finlandiatik etorritako proiektua da. Jasarpenaren inguruan egindako ikerketa zabaletan oinarritzen da, eta jasarpenean dauden mekanismoetan. Eta baita ere oso eraginkorra da, eta eraginkortasuna urteetan hartutako eta egindako ebaluaketako datuetan oinarritzen da. Beraz, gu hemen itxaropenan, gurean, Kiba proiektua erabiltzen dugu jasarpenari aurre egiteko eta aurrea hartzeko.